Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta gaurkoan gazteak Pirinioak bialde saioan Urdazubira hurbildu gara. Hasteko, konta eguzu, zertan zabiltzan momentu hauetan? Pues oraintxe berean udan pixkat, justo lanean, abuztuan herrian, eta pixkat udako sensazioneekin, egiarran. Beraz, ni jande ditzen naiz, Ainoan ditzen naiz, eta 22 urte ditut, eta ikasketak egiten ditut Oino Pauen, eta erakasle izateko nahian. Beraz, ni Oiana deitzen niz, Ainoakoan niz ere, baitut 23 urte, eta ikasketak ukatzu ditut joan den urtean, eta erakasle izanen niz, aska. Eta saioarekin hasteko, gaurkoan Urdazubi eta Ainoaen senidetasun harremana izango dugu ardatz. Urdazubiren informazio orokorra edukitzeko, non dago kokatuta? Urdazubi dago justu pixkat topografikoki leku berezi batean bezala. Egia da, iduri duela izan marko zela iparraldea edo Lapurdi, baina Oino Nafarroa gara, nahiz eta portu zinguratuz gauden taola. Eta gaude Xareta eskualdean kokatuak, Zugarramurdi Xarata Ainoaikin batean, eta hoixen. Eta populazioari dagokionez, zenbat pertsona bizi dira, gutxi gora bera? 350 hola, inguru bizi dire, más o menos. Eta hauetatik gazteak zenbat izango ziren? Eta gazteak, igual, 16 urtetak, 35, pixka gehiago, eranuke, 30, edo pixka gehiago igual. Ongi dago, 35 urtekoak ere gazte konsideratzea. Eta Urdazubiko herritarren bizimodua, laburbilduz, nolakoa da? Nahiko tranquila dela erraren nuke ez, gehienek hemen ondoan iten dute lan, bai hegoaldean eta bai iparraldean pixkatola, eta nahiko bizimodu tranquila, ez dakit, azkenan gaude natura zinguratu eta pixkat, bizimodu lasaia dago erraren nuen. Geografikoki leku hon batean bizi zaretela uste duzu? Bai, ez dakit, gaude pixkat leku estrategiko batean bezala, erranduten bezala, azkenan, bai badugu iparraldea hementxe berean, ez dakit, Elizondo eta bera adibidez badugu oren erdira, más o menos, Irun edo Baiona ere bai badugu pixkat distantzia igualera, orduan, gaude pixkat denain erdian, baina egia da ala ere, beti barra dugula autoa alde batetik bertzera gateko, eta bai, azkenan garraio publikoik eta ez dugula, eta beti mugitu barra garela azkenan. Eta geografikoki bertze zelikuetako jendeekin baduzu harremana? Gehien bat, ondoko herriaikin, Zugarramurdikin, azkenan txikitatik bi eskolak daudenez elkarrekin, haiekin ikasten dugu, eta normalki kuadrilla berdinekoak izaten gara. Eta gero, segun non eta ikasten dugu, baztango jendeaikin ere badugu harremana, ikasten dute batzuk iparraldean, iparraldeko jendeaikin ere, Bortzirikoekin ere bai, pixkatola. Eta Urdazubik bizi sozial handia badu? Bueno, pixkat. Ia da, igual udan gehiago, azkenan gaztea gehien bat, igual aste tartez kanpoan ikasten bani modute, aste burutan elkartzen garela gehiago.
eta bai, asteburuetan eta udan izaten dela bizi sozial gehiago, ekitaldi gehiago eta bar. Eta orokorrean, bai, bertzenaz neguan eta urtean zer, nahiko lasaia egoten da. Non gaude? Hemen Ainoan gira. Eta zenbat jende bizi da herrian? 600 pertsona bizi da Ainoan. Eta haietatik zenbat dira gazteak? Ez dakit, jane nuke 50 bat. Fegio, zautzen dutan gazteak 50 gira. Eta herritarren bizimodua zein da laburbilduz? Bizimodua, ez dakit jane nuke hitzipi baten bizimodua. Jendeak lan egiten du hainitz eta Ainoan ez gira hainitz ikusten ez dugulako tabernarik. Badira ostatu batzu, baina ostatu ederrak ez dira ez da taberna txikirik, beraz jane nuke elkartzen gira urtero bestetan eta ara, gero bakoitzak egiten du bere bizia pixkat. Ongi kokaturik dago geografikoki herria? Biziki muntza. Bai, gira mugan gira, beraz, untxa kokatu da bai. Bai, urbil gira, beste egietaz. Eta zer herritako gazteekin harremantzen zarete gehien? Harremantzen gira inguruko egikina, beraz, bada Senpere, bada Zuraide, Ezpeleta, eta haiekin. Eta herriak bizi soziala handia du? Egan nuke ez bakoitzak egiten du bere bizia eta ez da elkarterik deus. Kontzientziazioaren inguruan galdera batzuk egin beharko dizkizut, alde batetik aldaketa klimatiko eta ingurumenaren ingurukoak, bertzetik genero berdintasunaren ingurukoak. Bueno, hasteko, gustatzen zaizu bizizaren ingurua? Bai. Eta zer ikusten duzu gazterian aldetik eta gizartean aldetik badago nolabaiteko ardura hau zaintzaren alde? Eranen nuke bertze dozein gaztek bezala, badela ardura. Igual justu azkeneko demoraldi honetan, beroangatik eta idortengatik bai badela kontzientziazio gehiago, azkenan hemen jende honitz eta gazte batzuk ere edo beren gurasoak bizi direla orantzatik. Honitz baserritarrak dire, belaiak dituzte, baratzeak, artoa eta bar. Eta bai dela gai bat ikusten dela gaur egun dagoela main gainean edo aipatzen dela bederen herritaren artean. Udaletxak ere duela guti bidali zen ur kontsumoa jausteko idatzi bat. Bai badela kontzientziazio bat justu azken aldi honetan. Badago mugimendu ere bat hau jorratzen duena? Ez, dago mugimenduik ez. Eta lagun giroan, lagun taldean, suertatzen da gai hau? Batzutan, zoazen zarete kontu honen inguruan? Bai, batzutan, erran nuke baiet. Hola, kuadrillaka edo lagunen artean bai aipatzen dela, hoi da gehien bat azken aldi honetan, baina ere ez hola sobera. Eta gain galdera pertsonal bat, zure ustez, zer ditzuzu gai honen inguruan? Ez dakit, azkeneko demora hauekin eta ikusten egitan dela garrantzizkoa klima aldaketan inguruan sortzen nahi den guzti hau bederen gelditzea edo saiatzea konpontzen ere ez, baina ez dakiten esplikatu. Pixkat zerbait ite horren inguruan ez, bakotxak bere aldetik edo mugimenduetan elkartuz edo, baina zerbait iteko beharrak usi da, ze hau ez da gaki onerat. Herri polit eta inguru ederra daukazue? Bai, etxe erejak bat dira, beraz etxe tipikoak lapurtarrak eta zentro ederra da. Bai, inguruan baitugu mendiak ere, mendi bizki politak, beraz, erri bizki polita da. Eta inguru giroari buruz ardura badaukazue gazteak? Gu aurrek badugu bai, baina gero ez dugu bortxaz, aipatzen dugu gure artean, eta gero ez dugu ekimenik edo antolatzen egiarekin. Eta nola ikusten duzu egoera? Sustut hor ikusiz gaur egungo egoera, ez da euririk deur, beraz kezkagarria da pixkat bai. Pentseentzat, kabalentzat, aberentzat, bai. Eta gero guretzat ere.
Eta inguruaren zaintzaren alde mugimendurik bada? Ez, hemen ez da mugimendurik. Eta eskualde mailan edo? Eskualde mailan bai, hemen Lapurdin bada, bai. Bai. Adibidez bizi mugimendua, eta haiek ekimenak antolatzen dituzte bai. Gazteak solasten zarete gai honen inguruan? Bai, gure hartan aipatzen dugu, bai, elkartzen girelarik, bai, mintzat, arazoak aipatzen ditugu, baina aipatzen Eta bakarrik. zer da gehien kezkatu edo arduratzen dizuena? Ingurumenari buruz? Bai. Nik janen nuke aldaketa klimatikoa. Bai. Hori janen nuke denbora aldatzen da, gero eta bero gehiago sentitzen dugu, eta Usaz hori da. Eta hor, sustut bizi dugun egoeraren gatik, hor udauntan ez du hain zeuririk egin eta badakigu ura eskasan dela. Beraz horrek bai, hori kezkagarria da hor emiltzitzea. Egi, untan gainera etxainitzek baute iturriko ura, mendiko ura, eta beraz hor ez dute gehiago urik dola bizpairu egun. Orain ikasketetara pasako gara, bertako haur eta gazteek non ikasten aldute eta zein izan ohi da ikaste prozesua? Normalki gehienek, txikitan ikasten dugu hemen, Zugarramurdi eta Urdaziko eskolak daude elkarrekin, eta 3 urtetatik bigarren mailara dola iten da Zugarramurdin, eta 3. mailatik bigarren DBH-era iten da Urdazubin. Egia da DBH-ko 2 urte horietan, gaten garela lekauzera ere bai normalki asteazkenetan, eta gero, gehienek segitzen dugu lekarozen ikasten, institutoan, eta gero handik aintzinaia, bakotxak erabakitzen duena, lanbide heziketan eta hola sartzen direnak, bai Elizondora edo Berara normalki, eta gero bertzeak unibertsitatera, normalki bai Iruñe, Gasteiz edo Donostira. Hemen inguruan galditzen da pixkat. Belaunaldiaren arabera izan ohi da, baina zuk zure inguruan zer ikusi izan duzu? Zein da formakuntza profesionala eta unibertsitatearen artean, zer hartzen dute gazte gehiago? Segun, ez dakit, eranok erdia eta erdia, gero eta gehiago igual unibertsitatera, baina bada jende unitzere lanbide heziketan hasten dena, edo lanean direktamente, ez dakit, pixka denetek. Eta gurasoek ze hizkuntza eredu hartzen dute beren seme-alabentzat? Normalki euskaraz, hemen euskaraz bakarrik ikasten alda eskolan, eta da ere badela iparraldean ikasten duen jendea, bai txikitatik edo gero igual ikastolan segitu duena, baina normalki euskaraz, bai. Eta lan munduan, orain, bertako gaztek baute lan eskaintzarik? Egia da lana badela. Igual ez unibertsitateko ikasketak dituen jendean dako, normalki jendea mugitu barri izaten da, aratunat. Baina hemen gehien bat, udako lanentzat adibidez, bada lana, turismoan, ostalaritzan, dantxarinean ere bentetan eta hola, bada lana, eta egia da herriko gaztek herrian nahi badugu lanin ere badela aukera. Eta kirol kultura arloan ez aukera ditugu? Egia da nahiko herri kirolaria dela eta hola. Adibidez kontrabandisten lasterketa antolatzen da, eta bada jendea lasterketa hola ebiltzen dela. Baina ez dagoela erakundeik, elkartzen dire batzuk futbitoan eta hola itzeko haien artean, frontenisean edo palan ere elkartzen dire talde batzuk haien artean jostatzeko eta hola. Eta gero kultura arloan ematen dire adibidez musika klaseak, trikitixa eta pandero klaseak ematen dire, eta gero kenpokai ere ematen da, ere ugarana elkarteak antolatzen du helduendako eta hola ere yoga, stretching eta zumba klaseak ere bada aukera pixkat. Herriko haur eta gazteek non egiten dituzte ikasketak? Beraz dira hasten dira Ainoako eskolan edo ikastoletan, inguruko ikastoletan, eta gero kolegioa berdin edo Kanbon edo Senperen, eta gero lizeoa edo Baiona edo Garazi, maiz hola da hemen, eta gero ikasketak edo segitzen dituzu edo Edo Baionan edo gero unibertsitatean, Tolosan, Bordale, Pauen.
Eta euskaraz egiteko aukerarik badago orduan? Beraz, elebiduna bada Ainoako eskolan, eta bada murgiltza maika astolan, murgiltze sistema, eta gero bai inguruan askan euskaraz ikasten alduzu bai. Ze ikasketa nagusitzen dira herrian? Nagusitzen ez dakit, egeran nesketan hainitzek erizainetako ikasketak segitzen dituzte. Eta gero mutikoetan maiz eraikuntzan, arginak edo la... Bai, esku lanetan. Bai, esku lanetan haide. Eta herriko gazte honitz joaten zarete unibertsitatera? Gu hau deia bai. Bai. Iduritzen zait geroz eta gehiago kasik. Bai, hainitzek segitzen dituzte ikasketako bai. Eta gazteak herrian gelditzeko aukera baduzu bizitzen? Gaur egun ez sobera. Soberakarioa da lujaldea eta etxeak animaliko prezioetan saltzen dira, beraz egeran gazte batek ezin du erosi. Gaur egun. Eta lan eskaintza badago? Depende zer ere mutan, adibidez eskulanetan hainitz. Sektore horretan bai, gero bai sektore horrek du gehien lan eskaintzen. Bai. Eta norberak sortzen du lana hemen gazteak? Gertatzen da ez da eges, baina bai, adibidez gure lagunetan batzuk sortu dute haien enpresa, beraz bai. Berdintasunera pasako gara. Ze ikuspegi duzu gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunen inguruan? Nik uste dut, denek orokorrean ikuspegi feminista dugula eta ez dakit, berdintasunan inguruan dugula pentsamendua bai. Eta gai hau bai ataratzen da lagun giroan? Erran nuke lagun giroan bai dela ateratzen den gai bat, igual azkeneko aldian pasatzen diren gauza guztiekin eta bai dela gai bat aipatzen dena lagun giroan eta bai. Zure iritzi pertsonala zein da? Zein puntutan dagoela uste duzu? Nik uste dut gaur egun indarra handia dela iten mugimendu feministatik pasatzen nahi diren gauza guztien inguruan, baina oino badela errotik aldatzeko afera honitz, eta oino gehiago iten aldela. Bai. Aipatu duzu, gai hau jorratzen duen mugimendua badagoela hemen. Antolatzen dute ekitaldiren bat? Bai, normalki antolatzen dute martxoaren 8an eta azaroak 28an antolatzen dituzte elkarretaratzeak eta hola. Baina urtean zehar ere bertze ekitaldi batzuk ere antolatzen dituzte, eta da emakumeen elkartea eta gauza honitz ite dituzte bai. Lehen erran dugun bezala, leku estrategikoan egonik, ikusten duzu desberdintasunik iparralde eta hegoaldearen artean? Uste duzu alde batean bertza baino hobe daudela edo kontzientziazio puntu berdina ikusten duzu? Egia da, orai arte nik uste hegoaldean orokorrean zela gai bat nik uste gehiago ikusten zena. Mugimendu gehiago feminista bat zirela, hitz elkarretaratze gehiago, herri txiki guztietan bazela protokoloakinak edo ez dakit. Ikusten nuen gaia jorratuago zagola, igual iparraldeakin konparatuz, baina azken aldian bai dela iparraldean ere lan handia egiten, ustez. Eta gehien bat euskal giroan eta indiren festivaletan eta bar, nik uste bai indela lan handia horren inguruan ere. Ze ikuspegi duzu gazteok genero berdintasunaren inguruan? Beraz, konziente gira bat direla inegalitate batzuk generoan artean. Eta beraz izan lan atxemateko edo lan sarien prezioetan, hor konziente gira bat direla desberdintasunak. Eta hori aipatzen dugu gure artean eta arabe, ez dugu onartzen hori. Eta gai honen inguruan eztabaidarik ematen da? Elgarrekin girelarik gertatzen zaigu gai bat edo egoera bat aipatzea eta trukatzen dugu. Mutiko eta nesken artean. Eta zein da eztabaida hori, ze puntutan dago?
Adibidez, kasu bat hartzen dugu, gure inguruan izan den kasu bat, eta aipatzen dugu, eta ez gira gai filosofikoetan gaki, baina aipatzen dugu gure inguruan pasten dena. Gaiez berriz ere aldatuko dugu, giza mugimenduetara pasatuko gara. Erran duzu, gazteak elkartzen zaretela, baino gazten arteko elkartasuna ere bada? Bai, erran nuke baietz, beti ez dakit laguntza behar delaik eta hola, elkar laguntzen garen jendea gara, bederen gazten artean, eta bai, helduak ere bai. Eta baditugu gazte mugimenduak ere bai, hemen? Ba, gazte mugimenduak hola ez, bai, Urdazuiko gazteria bera, eta gero bai bada emakumeen elkarte bat, Ugarana elkartea antolatzen dituena, berak ekitaldi diferenteak, elkarretaratzeak eta hola. Eta gero, ez dago ez gaztetxeik eta hola berez ez dago, baina bai bada elkarte bat ere, Gauginara elkartea, badola soziedadea eta hola. Orduan bai badu jendak joera elkartzeko, ez igual mugimendu baten inguruan, baina elkartzeko joera bai. Gazteak herrian elkartzen zarete? Bai, elkartzen gira dia besta komitean, festak antolatzeko, beraz talde bat elkartzen da, bai, muntatzen da. Gazteen arteko elkartasunik badago? Bai, bada, janen nuke da. Bai, betxipidanik elgarrekin gira eskolan, untsa ezagutzen gira, beraz... Bai, janen nuke baiet. Eta gazte mugimendu berezirik? Gazte ez, badira mugimendu batzuk, adibidez salatzeko lujaren prezioa, elkarte bat muntatu da, Euskaraldiaren zat, ulako ekimenen zat, bai taldak muntatzen dira, gero ez sobra. Egia ezan, hemengo gaztak ez dira sobra implikatuak laguntan. Gaztetxerik badaukazue? Ez da gaztetxerik. Eta beste zerbait aipatzeko? Gehiago Ainoajak gaki dira beste lekuetarat, hemen bat diren adibidez kirol aktibitateak, izan errugbia, futbola, pilota edo hola. Euskal dantza gaki dira adibidez ondoko egetarat, zulaiderat, kanborat eta ez Ainoan bertan. Hori da. Kontzientziazio kontuekin ari ginela, honekin lotuta galdera arraroska batzuk egin badizkizut. Ikusteko pixkat ze puntutaraino, Europako gertakizunek axola dizuen edo importantzia ematen dizuen, eta berdina, estatu mailan, Nafarroa mailan eta herri mailan. Zerek, ze gertakizunei ematen dizuen garrantzi gehiago? Erran nuke Europan pasatzen diren gauzei ez sobera, egia da enteratzen garela gaur egun berrien gatik eta sare sozialen gatik, baina ez dutela olako importantzia herri mailan edo herritarren mailan. Eta estatukoak bai, Espainiakoak eta bai Frantziakoak nik uste berdintxuz, ze azkenean jende honitzek mugan bi aldetan egiten du lan, eta azkenean ez dakit, bi aldetan pasatzen denak bezala badola garrantzia hemen, eta orokorrean Nafarroakoak, gero eta hurbilago garrantzia gehiago horren nuke. Eta zure inguruan, zer ikusten duzu, gazteek zer ikuspegi duzue Euskal Herriarekiko? Nik uste, igual batzuk pentsatzen ez duten arren, Urdazubin jende euskalduna badela, eta gehienak euskaldunak sentitzen garela. Azkenean, mugan bizita ere bai, bi aldeko harremanak gehienetan euskaraz hitz ditugu, eta nik uste orokorran euskaldunak sentitzen garela. Ze ikuspegi duzu bertako gazteek orokorki Europarekiko? Ez du gain beste loturarik Europarekin. Gero hori albisteetan eta agertzen diren informazioak segitzen ditugu, baina gero ez gira sobra implikatuak horretan. Arduraren ikuspuntutik, batetik 10 baloratuta, zenbat arduratzen dizuete herrian bertako kontuek? 10, bai. Eta eskualdekoek? Ere, bai, 10, bai. Eta Akitaniakoek? Piskat gutxo. Derago bai. Eta Frantziakoek?
Zazpi? Bai, zazpi. Hola erditsuan? Bai, Zazpi? bai. Eta Europakoek? Hor. Piskat gutxo, bost berdin, ez Bai, dakit. bai. Bost. Zein da Euskal Herriarekiko duzuen ikuspegia? Guk dia pentsatzen dugu Euskal Herri bat badela, ez dela bi partetan zatikatuak, mugarik ez dela. Gero... Hainoak batzuentzat hori zen ere, lehen bizitzen beste herrikien, zuga jamuko diok da zubi ahemanetan ziren hainitz. Aheman hori galdu da pixka bat, boaiko gazteekin, guk hori atxiki dugu, baina guri ikusten hori da, Euskal Herri bat. Eta zenbatik hizkuntza ikasten dituzue hemen Ainoan? Zaitala Euskara, frantsesa. Eta eskolan espainola edo inglesa. Eta zein da Euskararen egoera orokorrean? Ainoan galdu da initz Euskara, gaztek ez dakitea adibidez gure taldean 3 edo 4 gira bakarrik mintzu direnak eta ari da berpizten pixkat murgiltze sistemarekin. Beraz bada elebiduna, ene garaian etzen elebidunik. Ari da berriz pizten berdin, baina belaunaldi batek galdu du hainitz. Eta Euskararen egoera etxeetan? Etxeetan zahar guztiek bakite. Gure burasoek bakite, biziki untsa, baina nitek ez dute transmititu etxean, beraz hortan galdu da. Eta kalean? Eta kalean ez da sobrentzuten. Ikastetxeetan? Bai, ari da, beraz murgiltze sistema horrekin, ari da pixkat berriz indar hartzen eta entzuten ditut hor batzuk euskaraz. Kalean etzen entzuten. Eta administrazioan? Hauzapeza euskalduna da junt, beraz, bai, joiten bazira irkoitzerat, bai, entzutzen altzira euskaraz. Eta normalean ze hizkuntzatan solasten zarete gazteek zuen artean? Frantsesez. Mi esker haunitz gaurkoan Urazubiko bateak irekitzagatik eta ederki segi. Mil esker. Aio. Aio. Beraz, Ainoa ezagutu ze hobekio eta dintziztea Ainoat eta Urdatzubi txoiten dugu besta elgarrekin.